Asko zerrexo litzateke kritika utxian gelditzea, etxian gelditzea etxeko sofan telebistari emanez, eta ala eta guztiz ere, herria maite degulako abertzalea geralako, guk hartu eta talde ona osatu, oinarri sendoak dauzkagula jakinda, helburua ondo finkatuta, talde lanean aurre egiten diegu dauzkagun arazoei eta konponbideak bilatzen dizkuegu. Narra la fuerza que representa el Partido Nacionalista Vasco en este pueblo, en nuestras ciudades, nuestros pueblos, para avanzar. No en vano, desde 1977, el Partido Nacionalista Vasco ha sido protagonista de la construcción de nuestro país, de nuestros territorios y de nuestras ciudades y pueblos. Y lo va a seguir siendo de cara a futuro. Populistak egiten duten bezala, pentsatzen dutelako, zenbait eta okerrago, hobe, norbeantzat. Da guk esaten dugu, zenbat eta okerrago, okerrago, guztiontzat. Eta hoi da, erantzunkidetasuna, ez dute erantzunkidetasunik nahi. Nahi dutena da, populismoa, erasotu. Nola baite, nola gure irudia, bazikindu. Hoxe da behaien helburu bakarra. Ba gu guzti horren aurrean, presentatzen gera, eta hau da gure marka, batetikan, zintzo, eta apal. Arrokeriaren aurrean, apaltasunez jokatu. Itxurakerien aurrean, benetakotasuna. Eta tunea den proiektu horren aurrean, edo kopiatua den proiektu horretan, guk aurrez aurre jartzen diogu originala.